Zueganok, Plaza Andra eta Plaza Gizonak zeate. Publikoen aurrien, zuen dantzako eta musikiekiko artie, zuen maixotasune erakustea ohituteko artistek. Artistek esan dut bai, arteik puro nadalako euskal dantzak eta folklorie maile gorenea emakie. Tradizizue, zormena, disiplinie, eta euskal kulturie eta nortasunekiko errespetue uztartuz. Gaurkuen, bestioi dagokigu zuei erakustie. Zer, beste zerren gainetik, herri honen eskertza eta aitortza. Zuek, 5 hamarkada daramatzazute, herri eta baiara honi ematen. Da emandakue, dantzie eta musiki baino askoz gexoa. Dantzien eta txistu, danborin eta hainbat instrumentu desberdinen musikien bueltan, folklorie, enziklopedia eta artxibota, kasixo gutxi batzuta mugatzen dela emateun garaxotan. Zahatza dantzataldie, euskal nortasunen zimendu bihurtu da. 1996en, transizio garaxen sortu zan zahatza dantzataldie. Artien, dana ikeko zauen. Ilusizue eta esperantzie zien ortuko motorrak. Tamalez, ez dakit garairik onenak dien euskal identidadie eta euskal kulturintzat, herri kontzientzisentzat, herrigintzintzat, euskerie beharentzat. Dakitena da, ezin deula etzi. Da iragani bezala, etorkizuniene, zuek etzeatela lekuko izetea ugauko. Etzeate publiko izeteko jaso. Plaza Andra eta Plaza Gizonak zeate, eragile aktibuek. Dantzai eta musiko eraikitzaileek, ondarien zaintzaileek. Herri honen historien parte zeate. Dantzi eta musikin bidez, tradizizue, identidadie, erritmue, estetikie landu dituzute. Tapaitxe zorionaren. Dantza ikuskizun baten aurrien da honak, beti aukera gexo izango blako postasunez sentitzeko, ez da honak baino. Ezinezkuzat, zahatzatik pasauteko eta gaur egun zahatza osatzen zuten danon izenak aipatzien. Zuetako bakoitzei, tapaitxe jada tamalez gure hartin ez daude nahi badaude eta bezarkada bana luzatzen zuten. Ez gutxietzi zehatena, zahatzatan dantzataldie haundixera. Eta izen horren atzien zaudeten, danok egezute haundi, Juan Luis Bizaben zuzendaritzatien. Etorkizun luze eta oparue izen nasela zahatzak. Badakik, areto hontan, dantzasek eta musiku prest daudela. Baina gaur, 2006ko andramasei ongietorrexe emateko zaila hon plazaka eder horren lekuko eta protagoniste izango zeate. Makine bat estenatoki eta plazatan aritu zeate, eta gorkuen, balkoie zuena izangoa. Eta berezixe izetie espero dut. Jasoza zute, udalan eta askotiko herrixen gertutasune, maiketasune eta eskertza. Behon daizutela eta bihotzez eskerrik asko. Ondo pasau Andramasek, gora zahatza, gora askotixe eta gora Andramasek. Gure gora bezala, gariek txiki lagatzeko prez, dantzak